Bobina eremu magnetikoa sortzeko energizatzen da, eta eremu magnetikoak dentsitate handiko eremu magnetikoa sortzen du zirkuitu magnetikoaren bidez. Barrunbe magnetikoan sare iragazkor magnetikoa magnetizatzen da eremu magnetiko sendoa sortzeko. Ireki isurketen irekiera hautsa sare magnetikotik igarotzen da eta isurtzeko ataritik isurtzen da. Substantzia magnetikoa sare iragazkor magnetikoan adsorbatzen da. Itxi jarioaren sarrera eta deskargatu gainerako materiala. Ireki burdina deskargatzeko atea. Bobina moztu eta substantzia magnetikoa deskargatzen da.